Gamer Hauntxiak Rocket League txapelketa abian jarri du eta bertan parte hartzeko jarraitu berreko pausoak hauek dira. Lehenengo pausoa Gamer Hauntxiko web atarian izena ematea da. Eta hortarako Gamer Hauntxiko web atarian sartuko gara, hementxe, ikusten duzue gamerhauntxia.eus eta hementxe sartu botoiari egingo diogu klik. Bertan, aukera dugu erabiltzaile balima gara erabiltzaile izena jarri eta pasahitza sartu ezkero gure erabiltzaile kontua sartuko ginateke eta kasu honetan kontu berri bat sortzeko hementxe egingo dugu klik sortu kontua. Kontu berria sortzera goazenean bertan adirezetako datuak jarriko ditugu. Kasu honetan erabiltzailea, erabiliko dugun emaila, erabiltzaile honetarako pasahitzak, Ez naiz robotari klik egin eta sortu botoiari egingo diogu klik. Sortu botoiari klik egin ostean mezu hau azalduko zaigu. Beraz, gure jarri dugun gure e-postan begiratuko dugu. Jarraian jarri dugun email kontuan begiratuko dugu ea gamerhauntxiatik bidali diguten konfirmazio dokumentua. Eta hemen ikusten dugun bezala, kasu honetan hemen txadaukagu recibido zen barruan gamerhauntxia. Kontu zibili askota spam karpetara iristen bai da. Barruan klik egin ezkero, hemen txek bere loturan klik egin da. Kontinuar. Gure kontua aktibatuta dagola esaten digu. Dagoeneko gure kontua sortu da eta hau editatzeko sartu botoian barruan jarriko dugu, jarri dugun erabiltzaile izena eta jarri dugun pasahitza. Eta honekin barruan gaudela ziurtatzenko ginateke. Hementxe, proba, profila editatu eta bar eta bar. Jarraian, joaztuko garen plataforma eta gure identifikazio zenbakia sartuko ditugu. Adibide bezala, hementxe profila editatu barruan, plataformak aukeratu, eta egingo dugu proba PlayStation 4 duenek eta Nika proba. Gogoratu, Nik hau izango dela PlayStation 4ean, kasu honetan, adibide honetan, PlayStation 4ean zure identifikazio zenbakia. Eta gero, gorde egin ezkero, bertan gordeko litzateke. Aukera ematen du beste plataforma ezberdinetan, Steam, Origin eta bar, zuen izenak jartzeko. Honen bestez, Gamerhauntxiko web atariko erregistroa burututa geldituko litzateke.